ça a commencé en 2014, quand j'ai découvert l'album de Rebecca D'Outremer et de Taïmar Le Tam, qui s'appelle Cyrano, et qui, avec cet album, a revisité le Cyrano de Bergerac, qui a été évidemment écrit il y a de nombreuses années par Edmond Rostand. Paraldetik etorri zaigun etxo en casa antzerki taldearekin ari gara egonaldi bat egiten, men egoteaz gain eta lanean aritzeaz gain, elkarlanean ere elkarlan bat sustatu dugu Ibai ikastolako aurrekin, aurren aur talde batekin, nolabaiteko lotura bat bilatu nahian antzerki taldea, obra eta aurren artia. Guretzat hor laborategi batean gira, eta hor publiko bat ukaiteak biziki importantea da guretzat. Hor laguntzen du ikusteko zer martxan den, zer ez, eta gauzak kanbiatzeko eta gauzak hobetzeko beti. Iruditzen zait beraientza dela pasada bat. Bueno, uste dugu oso ondo pasa dutela, eta guretzat ere, niretzat da zoragarria beraiek horrela ikustea eta galderak egitea eta nola eta zoragarria. Eta ondorioz, ba, otsaila inguruan, emanaldi ja bukatuta eta estrenatzeko bezala eskainiko dugu Lugarin. Oso! Polita! Polita! Eta, otsailean, etorriko zarete? Bai!